Pumpairez zer da? Hau, frontoia. Atzeko atzelari honek sakatza bali badiek. Bueno, sakea atera euskuz aurrelariak egiten dik. Xabier, Ez eiz ondo hasi. Pumpalaster jotzeko makurtu egin behar dik. Hemen makurtuta inorreztuk ageri. Makurtuko itxu. Botea egin eta berehala jo behar balu, orduan izango duke pumpalaster. Botea egin eta berehala, pumpalaster. Vale. Pumpa egin bezain laster jotzea. Pupa gora. Bote korrido esaten diotena erremontean eta zestaz eta horretarako asmatu genian pumpa goran. Pumpa gora. Bai. Pilota gorantza datorrela, Hori. behetik gorantza doala erdibide batean, harrapatzea zestaz edo jaurtitzea palaz edo erremontean. Pumpairez zer da pilotak? Pumpa egin eta atzera etortzeko denborarik ez daukatenean edo jokaldi horrekin erasora pasatu nahi dutenean, pumpa egin eta gero hemen goitik jotzea. Osea, Ulertu alduzue?